hain gustora horrelako bainua hartuta gero. Ur beroa, apar pila bat, eta jostailuak. Zeinen ongi pasatu dudan. Matxin, mandatuak egitera joan da, eta bakarrik gelditu naiz etxean. Zeinen ongi, nahi dudana eginen dut. Katua falta, sagua kanta. Iepala, iepala! Lehen bizi, nire hilea idortuko dut. Ai, ta zer eginen dut orain? Badakit, jolastuko gara? Sagu kanta ezagutzen duzue? Bai? Ba kantatuta gero ezkutatuko naiz. Ea ikusten nauzuen, ados? Ikustean, ozen esan. Xalmo katxalin! Ongi? Erne gaude, erne beti, gure zuloetan, hemen inguruan, txintxika ez denean. Xo, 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 xo. Hauxe gazta ona izko txipin, txipin, txipin txon. Hauxe gazta ona da, txipin, txipin, txipin txon. Horrelakorik aza. Ekin xirri xarra, ekin xagu xarra. Hauxeian artean, aire zulora! Kurik, ez asmatu non nagoen. Ikusten nauzue? Bai! Agitzongi! Gordeka edo altxapeka aritzea asko gustatzen zait. Zuek ere, maite duzu ezkutaketan aritzea? Bai? Ba primeran! Bertze josteta bat ezagutzen dut altxapeka jostatzeko. Kuku landan. Ezagutzen duzu, Betetzen duenak hau erraten du. Kuku landan, erbia baratzean da, kukuzate! Eta lagun guztiak ezkutatuta daudelik erantzuten dute. Kuku, ados? Bai? Zer iruditzen guztiok batera abesten badugu? Ni berriz ezkutatuko naiz. Ea asmatzen duzuen non nagoen, bai? Guazen ba! 1, 2, eta 3. Kuku landan, erbia baratzan da, kukuzate! Tira, orain zuek bakarrik. Kuku! Kuku! Uah! Ederki, neskamutikoak! Aupa zuek! Eta orain... Zer egiten aldut? Bainatu naiz, kantatu dugu, jolastu gara. Jo, Matxin, noiz etorriko da? Badakit, deituko diot. Arratsaldeon, Katja, zer moduz? Arratsaldeon, Matxin. Arrun gustura ibili naiz nire kasa, baina orain zugabe aspertuan nago. Noiz etorriko zara? Segituan, Katja, segituan. Noiz da hori? Begira, azken mandatua egiteko asmoa nuen, baina beste egun baterako utziko dut. Ondo? Ados. Ondo. Aizu, Katja, ez dakit zertan ibilizaren, baina beldur naiz etxe hankaz gora izanen dela. Beraz, mesedez, hasi txukuntzen, ondo? Zergatik diozu hori? Ez dakizuta zertan aritu naizen? Katja, elkar ezagutzen dugu. Tira, 5 minututan agertuko naiz, ondo?
Ondo. Agur. Aio. Agur. Aio. Agur. Aio. Aio. Arratsaldeon, Katxalin. Arratsaldeon, Matxin, azkenean etorri zara. Bai, oraintxe bertan noa. Katxa, ea zer... Desastre hau zer egin duzu hemen, Katxa. Banekien, katua falta, xagua kanta, Bueno, bion artean segituan bilduko dugu, ez da? Demonio lotxa gaudea. Matxin, lagunduko didazu. Nile ere eginda nago, eta orain nahi dudana da, hemen botata egon lasai. Ideia bat dut! Telefonoan aplikazioak deskargatu eta saltxeatzen ibili naiz. Orduan, zu, sofanetzan eta atxeden hartzen duzun bitartean ederki pasatuko dugu. Berdin, orain edo geroxeago, igual bildu beharko dugu, ez? Ongi da. Tira, baina gero dena txukun utziko dugu, Katxalin? Bai. Tira, guazen jolastera. Horrela esaten duzu? Nola? Horrela, Katxa? Bai, Matxin, bai. Begira, Katxalin, begira ze Espainiak, musutxo bat. Musutxo. Orain ez nago bakarrik, katutxo batekin, Kendu hori. txikitxori. Ez dut gustatzen. Guazen Katxalin, den. Katxalin, jo, Matxin. Sudurra begiaren barruan. Begira, Katxalin. Kukulikan zauden, Matxin. A ber, beste bat. Bai. Begira, Katxalin. Zeileak, Beste txakurtxo hau ere, alze jatorra, Ara, aserretu egin da! Katxin eta matxakin! Matxin eta Katxalin. Katxin eta matxakin! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.